Europar hauteskundei begira, Euskal Herria Bilduren oinarriek BNGarekin eta Ezkerrarekin epe laburrean akordia izteko mandatua onartu du. Beste horrenbeste, Aragoi, Asturias eta Kanariaseko indar soberanistekin. Eta ez horiekin bakarrik, beste indar soberanista eta errepublikarrekin negoziatzen jarraitzeko mandatua onartu du norabide horretan. Baina zertaragoaz Europako Parlamentura? Ba besteak beste, indar progresistekin eta bereziki estaturik gabeko herriekin elkarlana eta sinkronizazioa bultzatzeko eta elikatzeko. Madrili eta Parisi begira konfrontazio demokratikoa elkarlanean egiteko. Eta Bruselari begira, Europar instituzioei begira, lobby lana, lan diplomatikoa elkarrekin egiteko baita.